Bideo honetan, kontzeptu aurreratuak azalduko dira. Lehenik eta behin, jakin behar duzue, artxibo baten egoerak zeintzuk izan daitezken. Artxibo bat egon daiteke komite egoeran dagoenean, artxiboa biltegian dago eta badago ondo gordeta. Egon daiteke modify dagoenean, artxibo bat aldatu dugu, baino ez dugu komite egin eta ez dugu markatu urrengo komitean joateko. Eta state egoeran egon daiteke, state egoeran dagoenean aldaketa aldatu da, ez da komite egin, baino bai markatu egin da urrengo komitean juteko. Eta state moduan dauden artxiboat estegenarian daude. Bale, eta zer da estegenaria? Bale, gure biltegia hiru zati ditu, lehenik eta behin daukagu gure lan direktorioa, hemen proiektuko fitxategiak daude eta hemen egingo dugu lan eta aldaketak hemen egingo dira eta gero biltegian gordeko dira. Gero daukagu estegenaria, aipatu bezala hemen state moduan dauden aldaketak egongo dira eta aldaketa hauek urrengo komitean joango dira. Eta urrengo eta komite egiten ditugunean, aldaketa hauek biltegian gordeko dira. Biltegia komite segida bat da eta proiektuaren historia guztia gordetzen du. Argazki honetan ikus daiteke nola dagoen hiru ataletan banatuta eta hauen arteko erlazioa zein den, hau da. Normalean working directoriotik estegenaria pasatzen ditugu aldaketak eta gero estegenariatik biltegira. Eta, bueno, zein da funtzionamendua. Bale, gure lan direktorioan dauden artxiboak aldatu egiten dira. Aldatu ditugun artxiboetatik, aukeratu egingo da zeintzuk nahi ditugun urrengo komitean joatea. Hau da, aldaketa horiek state areara mugitzen ditugu. Eta gero, komita burutu egiten da. Komita burutzen danean, estegen arean dauden artxiboak git direktorioan gorde egiten dira. Eta, bueno, guzti hau egiteko, gitat eta git komit komandoak ditugu, eta hau oso erabilgarria izaten da, aldaketen kontrol finago bat izan nahi dugunean. Ze batzutan ez ditugu egin ditugun aldaketa guztiak komit berdinean jutea nahi, kontzeptualki desberdinak direlako, edo egin dugulako aldaketa bat, ondo eta badakigu ondo dagoela, eta berriz ere jarraitu nahi dugu fitxategia aldatzen, baina ez dakigu ondo egongo diren aldaketa horiek, orduan, lehenik eta behin gordetzen ditugu egindako lehenengo aldaketak, eta gero besteak. Eta, bueno, kontrol finago hau ikusteko adibide bat egingo dugu. Zehazki, egingo dugu proiektuen aldaketak egingo ditugu, eta aldaketa horiek kontzeptualki desberdinak dira. Aldaketa batzuk dira, akats bat zuzentzea, eta beste aldaketa batzuk dira, funtzio berri bat gehitzea. Orduan, nahi ditugu aldaketa horiek bi komit desberdinetan jutea. Orduan, horretara hau guztia egiteko, ikusiko ditugu git div, git add eta git commit komandoak. Bale, git div komandoa, balio digu aldaketak, zealdaketak egin ditugun ikusteko, eta komandonek erakutsiko digu. Zein leherru gehitu dan, plus bidez, agertuko dana, eta zein leherru kendu diren, minus karaktere bidez, adierazi egingo dana. Eta, bueno, ikusiko dugu gure biltegian. Bale, gure biltegian, egite estatun bidez ikusiko ditugu zeintzuk diren egin ditugun aldaketak. Eta, bueno, aldatu egin dugu funtzioak.c, funtzioak.h eta nagusia.c fitxategiak. Zehazki, git difen bidez ikusiko dugu ze aldatu dugun. Bale, funtzioak.c fitxategian gehitu egin dugu funtzio bat, eta horregaitik plusen bidez agertu egiten da. Eta funtzioak.h-en baita funtzio horren hiderra gehitu dugu, horregaitik baita plus agertzen da, eta nagusia.c-en zuzendu dugu aldaketa bat. Eta horregaitik, agertzen da minus bidez, aurretik zegoena, hau da, zuzenketa baino lehen zegoen, nola zegoen fitxategia, eta plusen bidez agertu egiten da egin dugun aldaketa.
Eta, bueno, ba, hau dakigula, orain, ba, GitHub komandoa azalduko da. GitHub, ba, aldaketak esteinenarea pasatzeko balio digu, eta, bueno, GitHubek, ba, bi funtzionamendu desberdin ditu. Alde batetik, ba, biltegian ez dauden fitxategiak, ba, biltegian gehitzeko, eta, bueno, bideo honetan, ez gara honetan zentratuko, eta, ba, beste funtzionamendua da, ba, biltegian dauden fitxategietan egindako aldaketak gordetzeko. Eta, ba, bideo honetan honetan zentratuko gara. Orduan, GitHubek egiten dugunean, egiten duguna da, working directory-tik esteinenariara pasa, eta gure biltegian egingo duguna, izango da, funtzioak.h eta funtzioak.c ba, gehitu, oza, gordeko ditugu gure biltegian, komite egingo dugu eta gero beste aldaketaren komite egingo dugu, bi komit desberdin egingo ditugu. Orduan, egingo dugu GitHubek bidez funtzioak.c eta funtzioak.h fitxategiak vale, fitxategiak gorde, orduan, GitHubek bidez egiten dugunean, git status exekutatzen baldin badugu ikusiko dugu nola esaten digun funtzioak.h eta funtzioak.c badaudela change to be commit, hau da, hauek badaude esteinen area, eta nagusia.c aldiz ez dago esteinen arean, horregatik horriz dago, ba ez dugulako GitHub egin. Eta GitHub daukagula, moduntan bakarrik esan diogu, ze fitxategi nahi ditugun gure ba, biltegian gorde, baina ez ditugu gorde. Gordetzeko ba, badaukagu git commit komandoa. Git commit ba, bakarrik esteinen arean dauden aldaketak biltegian gordetzeko balio digu. Eta, bueno, ba, logiko denez, lehenik eta behin GitHub egin behar da. Orduan, egiten dena da, hemendik, gaitez nienetik, biltegira, bai, biltegira pasa. Orduan, git commit ezekutatuko dugu, git commit minus m, eta ba, funtzio berri bat. Bale, eta git status ezagutzen baldin badugu, ikusiko dugu nola ba, ba, daukagun aldaketa bakarra da nagusia.c, hau da. Bakarretako agun nagusia.c, hau da, ba, gordez dugun aldaketa. Eta bueno, orain ba, git log ezagutzen baldin badugu, ba, ikusiko dugu nola ba, egin dugun komita gorde den. Eta bueno, ba, jazta, hemen ba, ikusten da badagoela. Eta, bueno, ba, falta zaigun aldaketa biltegian gordetzeko, egin dezakeguna da, ba, aurretik egin dugun bezalaze, GitHub ezekutatu eta gero git commit, edo zuzenean git commit minus a ezekutatu. Komando honek, ba, gure bai, egin ditugun aldaketa guztiak hartzen ditu, eta ba, zuzenean biltegian gordetzen ditu. Eta, bueno, ba, ezan behar da, fitxategi berri bat egiten duzunean, ba, git commit minusaren bidez ezin dala zuzenean gorde. Horretarako, ba, beste bideo batean azaldu bezala, git at egin behar da, eta gero git commit. Eta, bueno, ba, git commit minusa minusen egiten danean, ba, justo, gure working directory-tik, ba, biltegira pas egiten da. Eta, ba, bueno, gure biltegian, hau ezekutatuko dugu, ba, bakarrik, ba, aldaketa bat ba, dagoelako, guztu honetan nagusia.c, eta orduan egingo dugu git commit, minus a, eta minus m. Eta... bueno, ba, git status ezekutatzen baldin badugu, ba, ikusiko dugu nola, vale, ikusiko dugu nola ez daudezen aldaketak, eta git log ezagutatzen baldin badugu, ikusiko dugu nola commit hau ba, gehitu den. Eta holanda, eta bueno, ba, commit honen bidez, ba, gordegin da aldaketa hori. Eta bueno, ba, hau izan da guztia, ba, espero guztia ondo ulertzea.